garai hartan, esnea ez genuen etxean transformatzen, esnea egiten, ekoizten genuen, esne behiak geneuzkan, volumena antzekoa zen, baina zentrala industriari saltzen zitzaion esnea. Eta halako batean erabaki genuen, arrazoi ezberdinengatik guk egitea gaztaia, guk transformatzea esne hori eta guk saltzea gaztai horiek. Nik uste dut gizartea orokorrean asko urrundu dela naturatik. Gure sistema moderno honetan, eta sistema kapitalista bizi batean bizi gea, globalizatuta, eta orduan konsumo eta produkzio eredu oso intensibok dira. Eta asko urrundu gara naturatik. Baserrian hori ez da gertatzen naturan bizizialako baina produzitzeko era baitare urrundu da naturaren ziklotatik. Iruditzen zait baserriko lanak ez daudela duinduta, orokorrean, askotan aldarrikatzen da beste sektore batzutan zentzuk izan beharko lirateken lanbaldintzak, eta baserri mundutik ikusten duzu hori ikaragarri urruti. Bai, naturatik orokorren, natura paseatzera juteko edo eskalatzera juteko edo segun zertara badago nahi bate naturaren gana gerturatzeko. Baino natura beste ikuspegi hortatik, elikagaia sortu behar dira naturatik, rekursoak kudeatu behar dira, hori dena geratu da, nik uste dut gaur egun gizartetik nahiko urrun dagoela. Orokorren, lanbaldintza duintzeko importantea da jendeak pertzibitzea lan hori duina dela, hori hasteko. Eta segurazki bestera batean ordainduko litzateke, konsumituko litzateke, parte hartzea ere diferente izango litzateke, eta denak hobeto funtzionatuko luke. Baserriaren ardatzen importantenetarikoa beti emakumen bat izan dela, edozein baserritan. Eta emakumen papera arlo produktiboan erabat presente egon da, gauza guztitan. Eta arlo reproduktibon dudi gabe, hor banaketa gutxiago eman da, baina arlo produktibon, bai, hor emakume arlo guztitan egon da. Eta baserriaren biziraupena den atzean, badago, dudi gabe emakumea dago. Askoz gertuago geratzen da, eredu agroekologikoa emakumen gana, eredu industriala baino. Eta askoz errexagoa da, nire iritziz, emakumeak sartzea baserrian, zaintza erdigunean baldin badago, dimensioa ere giza neurrikoa, pertsonain neurrikoa baldin bada, feminismoa sartu behar da baserrian, iruditzen zait, eta gizartean agroekologiaren perspektiba sartu behar dela. Mugimendu feministan agroekologiaren perspektiba ere sartu behar dela, edo behintzat horretaz hitz egin behar da, zentralidadea eman bartzaio, emakumen askatasuna lortu nahi baldin bada maila global batean, emakume baserritarren pixua mundu mailan oso importantea da. Euskal Herrian ez, baino mundu mailan bai, orduan perspektiba hortatik hitz egin behar da. Askapena etorriko da emakumen gana, nik uste dut eredu produktibo hori ere aldatzen baldin bada. Beste eredu batera joan behar dugula bestela ez da izango, edo ez da denontzat izango. Eta emakume baserritarra ikusten dut arlo guztitan, erabate inplikatuta, eta oso paper aktibo batean historian zehar izan duen bezala, baino eskubideak errespetatuz.